Tira ezazuen Gregorrek, lasai jarratzen zuen bakarra zela ohartuz berela jantzi bilduna jaso eta banoa. Utsiliko didazu joaten, ikusten arduradun jauna, ez naiz egoskorra eta gogo zeltzen dio lanari bidaiatzea gogoekarria da, baina bidaiatu gabe ezin bizi. Nora zoaz, lantokira? Bai, tren bezala kontatuko dozu dena. Gerta daiteke une batean pertsona lan egiteko gauza ez izatea, baina horren ondoren lehenengo anoraz oraitzea eta oztopoaz gainditu ostean gogo eta arreta handiagoz lan egingo duela prestatzea. Behartuta nago Ugazabarekin badakizu, gorazoen eta arrabaren ardura ere baduz. Harrapatuta nago, baina aurrera egingo duz. Baina ez iezadazu lehenaz gain gauza zaildu. Lantokian nire alde egizu. Badaki, saltzaile bidaiera ez dela inoren gogokoa. Barra-barra irabazi eta bapo bizi dela uste da.